Kaixo, Inigo! Kaixo, ze moduz? Ondo eta zu? Ba, primeran hemendik, eta oso gustora, eta animatuta, ba hori, gonbidatzeagatik zure proiektuan egoteko. Jo, mila esker lehenik eta behin etortzeagatik benetan. Inigo, nungoa zara? Ba, ni bilbotarra naiz. Bilbotarra naiz. Betidanik hortik, eta bai, hortik bizitzen naiz. Eta bizi zara. Bai, ez naiz mugitu. Ingenieritza ikasi zenuen, ez? Bai, ingeniaritza gradua egin nuen, oso gustora, eta fisika ere egin bai, gure gradua pizkat arraroa zen, ze justo ni fisikan hasi nintzen, eta gero, ba, planak aldaketak eta ba, hor zegoen fisikan espezialitate bat, elektronika zela, eta, bueno, ba, nik alde horretara jo nun, eta ba, hori, azkenean ingeniero elektronikoa naiz. Zergatik, aukeratu zenuen fisika. Jo, ba, txikitatik, beti egon nintzen, ba, zerbait gauzak asmatzen, eta beti izan da nire bizitzan, ba, izan nahi nuena, beti izan da horrela. Beti zientzietan ibili naiz, eta nire aitaren eraginez, eta pizka bat, eta horregatik izan da. Matematikak gustuko dituzu orduan. Bai, gustoko ditut. Fisika graduan ari zinela ikasten zer deskubritu zenuen edo bazegoen zerbait atentzioa deitu zizuna. Jo, ba, zelako galdera hona, Ba, fisika graduan, deskubritu nuena zela, oso zaila zela fisika, eta gauza anitz daudela, eta gauza oso zailak ulertzen. Bai, ia teoria guztietan badago zerbait, ez dela zaila dela ikustea eta benetan ondo menperatzea. Eta hori izan zen, ba, esango nizuke hori dela, ba, igual leku guztietan zerbait zegoela. Hala ere oso polita da. Eta ulertzen dituzunean gauzak, ba, sentitzen zara ondo, ez? Zaila da. Bai, fisika ni ustez zaila da, eta goi mailako fisika areta zaila. Bai. Ni fisikakin beti jartzen dut adibide berdina. Ni antropologia ikasten ari naiz, eta guk asko filosofia ematen dugu, ez? Eta ni beti esaten dut filosofia dela oinarria. Eta jende asko ez dugu ulertzen, baina filosofia hori kaka bat da antropologia bentzan, eta ni beti jartzen dut adibide hau. Zu fisika ezin duzu egin matematika jakin gabe. Hori da. Ba, hau berdina da. Hori da, matematika erraminta da, eta teoria potentea, eta gero fisikariek, ba, jolasten dute horrekin, ez da? Baina, fisikan ere teoria asko egongo dira, eta autore asko, eta zena gehien gustatu zitzaizun gogoratzen bazara, zergatik hogei ingenieritza munduan zabiltza, baina gogoratzen zara fisikako joera kontzepturen bat edo autoren bat edo. Jo, ba, nik ingenieritzan nabil orain, baina asko, nire ikerketa azeleragailu, partikulen azeleragailuan da, eta hor fisika asko dago. Eta, jo, ba, nik esatez,
igual gehien erabiltzen ditudan ekuazioak eta dira Maxwellenak, hauek dira eremu elektromagnetikoak eta horrelako gauzak. Eta hori da nik uste nire bizitzan gehien erabiltzen dudana, orain. Baina Maxwell norbait entzuna da, osea, ezagutzen da Maxwell, nahiz eta fisikara ez dedikatu edo. Baina izan zen oso tipo fina. Bai. Maxwellak ere asko aportatuko zizun teorikoki eta ez. Claro, azken finean berak lortu zuen elektromagnetismoa borobiltzea, ez? Eta hortik da bere aportaziorik onena, ez? Badean egin nahi dizut eta astuna banaiz esana, baina zer da elektromagnetismoa laburtzetan. Bale, elektromagnetismoa uztartzen ditu elektronika, elektrizitatea eta magnetismoa, biak badaude elkar erlazionaturik, ez? Eta elektrizitatea badago erlazionaturik elektroien mugimenduarekin. Elektrizitatea. Eta gero elektrizitate horrek edo mugimendu horiek sortzen dituzte eremu magnetikoak. Eta biak elkarlanean aritzen dira beti. Zepolita, orduan bai dute zerbait aman komuna, Bai. Ni badakizu nola ulertu nuen fisikaren mekanika. Ni hasieran batean fisika, da igual, berezizia fisika actividad física, eta ulertu du, zegoen fisika bera komplexua da, oso komplexua da, niretzat behintzat, eta ulertu nuen adibide tonto batek gu lugarri atraituta gaude. Hori da. Gu salto egiten badugu lugera joango gara. Hori da, bai. Edakit beti lugeran bukatuko dugu, eta horrela ulertu nuen fisika. Bai, hori da, hori parte bat, ez? Bai, gravitazioa eta... Gravitazio. Graduan baitu eta suposatzen dut amaierako lan bat egin beharko zinuen edo zure garaian ez. Nire garaian ezen beharrezkoa, ezen derrigorrezkoa, baina nik bai egin nuen lantxo bat, ja ingenieritzan kokatuta gehiago, eta izan zen oso gauza simple bat, mugitzeko motor batekin, rampa bat eta ventiladore batekin, kontrol nahiko erraza, baina ez hain erraza, dana egin nuen maketa eta kontrola eta dana, ez? Eta, nahiz eta ez izan derrigorrezkoa nik, bai, nahi nuen egin. Ez zenun hemen pixka gehiago ikasteko edo formatzeko edo, Zerbait praktikoago egiteko. Normalean karrerak gureak dira nahiko teorikoak batzuetan, eta, zerbait egitea zeu, orain gerralekin errazagoa da, baina zerbait experimentalago egitea, baina lehen, jende dago klasean, ez dakiz zer, eta ez da inerraza. Eta, nik gura nuen eta horregatik egin. Praktikak egingo zenituen, ez? Bai. No, baina, dinozu praktikak ez enpresan, dinot praktikak gradukoak.
monogradukoak eta karrerakoak lehen. Bai, baina gero praktikak ez nitu nahi naz. Hori enpresa batean edo. Baina etorriko zen master edo master moduko bat, ez? Hori, bai. Egin genuen lehen deitzen zen doktorego irakasgaiak ziren, edo horrelako izen Doktore aurreko ikasgaiak. Hori dira, bai. Eta, hori egin genituen, ni eta lagunak eta horko tesiko lagunak, eta horrea tesia egiten hasi nintzen. Bale, unibertsitateko irakaslearentzat UASko galdera beti egiten dizuetana lasai. Baina, zergatik erabaki zenuen doktorekoa egitea. Nire kasuan izan zen kasualitate bat esango nuke. Beste nire lagunmin bat joan zen sailera, elektronikako sailera, berak egin ez zuelako doktoregoa. Eta ni berarekin joan nintzen. Eta hor, topatu nituen nire lagunak diren orain Josu eta Victor, eta egon nintzen beraiekin, eta proposatu zidaten egitea nik ere tesi bat. Eta gustoko izan nuen, eta horregatik hasi nintzen egiten. Nik ere joera neukan, izateko tesia egiteko eta ikertzaile bihurtzeko. Zegai aukeratu zenuen? Egin nuen levitazio magnetikoa. Levitazio magnetika, baina zuzenduta makina erramintara. Bai, holan geneuzkan magneto batzuk, eta magneto horietan safla bat edo barra bat sartzen genuen, eta hori mugitzen genuen oso azkar errotazioan, eta, saiatzen genuen hori marruskadurarik ez egotea, eta oso azkar ibiltzea. Gehiago ingenieritzara lotutako zerbait. Bai. Eta zeraka berezia levitazio magnetikoak. Berezitasuna handiena da hori marruskadura ez dagoela, eta marruskadura ez egotean, daukan energia geratzen dela hor. Eta, onura asko dauzka, horrek. Inigo, hauela joan hauetik, nik aitaka nahi dut gai bat, ingenieritzan abian nahiko pilean dagoena, eta gehiago kasua da, baina beste ingenieritzako eta graduko kasuetan dela inteligentzia artifiziala. OpenAI enpresa ChatGPT-a orain ere aterako dute 6 hilabete honetan Sora aplikazioa. Nola bizi duzue zure sailean edo zure lanean kontu hau? Nahiko gertutik esan behar nizun, zen gure sailean talde bat oso aditu da adimen artifizialean. Justo adimen artifizialean, beraiek egiten dute sentimentuen analizia sare neuralen bidez, eta horrelako gauzetaz aritzen dira, eta, gure saileko talde bat da, eta ni oso erlazionatuta enago beraiekin, eta, izan da, hori, leherketa batez munduan, eta hauek, talde hau, bi talde dauzkagu, eta betidanik egon dira horretan, eta nahiko potenteak dira, eta badakite zelan doan dana, baina ikusi dana, izan da, OpenAI hartu duela pilo bat datu, eta horregatik lortu duela zerbait ikusgarria egitea. Eta horrek, zer suposatu du esan ez zer egiten da inteligentzia artifiziala zerbait arriskutsua izango bazen bezala, baina arriskutsua baina
gakoa da ematen zaion erabilera, ez? Hori da, nire ustez arrazoi osoa daukazu horretan. Azkenean, nik beti adibide berdina jartzen dut ere, ez? Interneta sortu zenean, izango zen zerbait oso demokratikoa dana, oso irekia, ez? Eta denontzat, eta, bueno, orain ikusi da, zelan, dena dala, zelan erabiltzen duzun arabera, ez? Txarrerako edo onerako, ez? Nik uste, adimen artifizialarekin gertatuko dala gauza, nahiko berdintxoa, ez? Nire lagun bat dauka ingeniaritzan Gasteizen bizi dana eta bertan klaseak ematen dituela eta orain dela gutxi Gasteizera joan nintzen eta esan nion superpozuk atera dute soga eta laster egongo da guretzako erabilgarri edo bakoitzak eta esan zian zetako eta nik ulertzen dut jarrera hori, baina bestalde esaten dut nola zetako. Adibidez, mugatuta gauden pertsonak fisikoki edo ezin gabela atera gu bakarrik kamera batekin kalera, hori baliabide izugarria da. Bai. Baina, justo galdera honi, nik uste dut zuk daukazula erantzun hobea, ni baino, ze gainera zu antropologoa zara. Bueno, hortan gabiltza. Bueno, hortan, baina ni baino beto jakingo duzu, jendeak zer egiten duen erramintekin. Eta, galdera izango zen gehiago zuretzat, ez? Zuk zer pentsatzen duzun, ez? Zer gertatuko den horrekin, ze onura asko ditu, beste gauzarek txarrak ere baditu. Nahi duzu erantzutea? Pues claro. Mundu honetako gauza guztiak bi alde dituzte. Ona eta txarra. Denak, kontu hau plus bada. Kontu bat gehiago da. Punto. Hori da nire definizioa. Ez exageratu gabe eta inteligentzia artifiziala dela gutxi eduki dugu COVID bat, pandemia bat, inteligentzia artifiziala eta hemenik urtebetera izango da elefante bat etxe bat eraikiko duela, gauza bat gehiago dira soilik gizarte honetan daukagu tendentzia bat zerbait geuria exageratzeko eta exagerazio hori denborarekin gastatzen doa. Eta azkenean bilakatzen da zerbait normala bali bezala beste zerbait etorri arte. Esperientzia horretatik begiratuta nekatzen ditu gauzak normaltasunez eta bat gehiago izango baitut bezala. Oso ondo iruditzen zain esaten duzuna eta hartuko dut nik horrela ere. Eta pixka bat lasaitasunez zerbaitek openai batekin horrela jartzen gara hain intentzioak beste mundu bat existitzen bada jakingo bagenu nola jarriko ginen, ez? Bai. Doktoreko tesia nola sentitu zinen zegoetu gutxienez
lau urte dira, zure kasuen edakitzen bat, baina urteak dira, urte horietan edukiko zenu gogaberak, momentu honak, momentu txarrak, zailak, zailak, nola kudeatzen dituen tesiko ikasle batek. Nik esango nuke tesia orokorrean zerbait zaila dela eta lankarga handiko erronka dela. Gainera oso mentala da ere, batez ere azkenengo urteetan, ez dago oso ondo definituta zelan izan behar zaren ikertzailea. Ikertzailearen karrera profesionala ez dago oso ondo definituta. Eta lehenengo urteetan, gazteago zara, gauzak eta ilusio asko daukazu, egiten duzu pilo bat gauza, pilo bat lan, basoaz biltzarretara, basoaz atzerrira, ez? Eta hori esperientzia oso onak dira, horiek. Gero, bukatzean, ja hori badaukazu ja ikusita, esperientzia pizkat hartuta, eta ikusten duzu, tesia bukatuta gero, horma moduko zerbait dagoela, ez? Ez dakizu zer egin beharko duzun gero, ez? Edo doktore ondoko zerbait, edo enpresara joan, edo saiatzen unibertsitatean geratzen eta horretako beharko duzu beste gauzak egitea, ibilbide zaila da, eta horregatik momentu oso onak eta oso txarrak dituzu. Eta gainera, niretzat onena izan zen lagun oso onak egin dituela, oso jende harrigarria ezagutu nuela, eta nire taldekideak eta lagunak oso pertsona onak zirela eta langileak ere, eta beti laguntzeko prest, ez? Naiz eta zu pizka bat igual, pilo bat lan daukat, ez zait ateratzen hause, inork ez du egin, ez dakit aterako dan, ez dakit tesia burutuko dudan, eta badaukazu, nola incertidumbre hori, kezka hori, ez? Baina, gero, pizkanaka gauzak ateratzen dira, normalean, eta, nik ere oso sorte ona izan nuen, nire zaila oso zaila ona delako, eta nire zuzendaria oso ona izan zelako, eta horregatik dana errasten da, ez? Zure zuzendaria ez baldin badauka denbora edo ez baldin badago zurekin, tesia asko zailagoa da. 2009an aurkeztu zenuen tesia okerrezuan dago, gogoratzen zara egun horretaz. Gogoratzen dut, noiz bota nuen erregistrora tesia, eta gero nire aurkezpen egunean ere gogoratzen dut, bai, eta nire tribunala, eta nolakoa izan zen? Tesia nahiko landuta zegoen, eta ez nengoen oso urduri, beti zaude urduri, aurkezpen garrantzitsua dalako, baina nik uste nun tesia gainditzeko gutxienez neukala, ez? Eta, saiatu nintzen ahalik eta hobetoen egiten, tribunalak gustoko izan zuen, bai ibilbidea, bai aurkezpena eta izan zen tribunala ona, galdera onak egin zizkidaten, eta, gogoratzen dut, ez zen izan gauza erraza edo oso erosoa, baina nik uste izan behar den moduan. Baina horren bueltatuko gara tesia, baina ez zenun kanpoko lan batekin konpaginatzen edo Bilboko lan batekin. Bai, justo azkenengo momentuetan irakasle ordezkapen bat egiten ari nintzen Bilboko Ingeniaritza Eskolan, eta, klaro, justo azken momentu horiek irakasle izatea eta dana prestatu behar, praktika berriak eta lan pilo bat geneukan, eta aldi berean tesia egin behar nuen. Baina tesia nahiko landuta zegoen, eta aprobetxatu nuen azkenengo uda, eta uda horretan pilo bat lan egin nuen,
eta justo ja berriro kurtso hastean aurkeztu nuen tesia eta ja beste gauza bat izan zen, ez niretzat. Baina bai, justo momentu horiek izan ziren gogorrak, bai. Lagun guztiak hortik hondartzatik eta ni landalan, ez? 8-11 ordu egunero, eta... Gero klaseak ematen hasiko zinen, ez? Bai, justo ordezkapen hori dela eta hasi nintzen klaseekin, ez? Eta, bueno, hori ingeniaritza eskolan hasi nintzen, eta oso gustora nengoen hortik, baina eskaini ziguten, egingo zen partikula azeleragailu baten proiektuan sartzea, eta esan nuen, gustoko dut nik ikertzaile trinkoa, ez? Irakasle eta ikertzaile baizik eta ikertzailea ikerketa munduan nengoen ez egitean, esan nuen, saiatuko naiz, ez? Eta horra joan nintzen hori azeleragailu hori egitera ingenieroa bezala. Eta zer eman zizun proiektu hori, zergatik oinarri bat zenuen ingenieri bezala, baina pila bat ikasiko zenuen, Bai, pilo bat, beste mundu bat zen. Azken finean, nik kontrolean aritzen nintzen, kontrol munduan, eta behar zen kontrola egitea azeleragailuan. Baina kontrola azeleragailuan pizkat desberdina da, ez? Da beste mail bateko kontrolak egiten dira, bai, handiagok, errazagoak normalean beste batzuetan asko zailago, baina orokor zerbait integrazioa eta dana funtzionatzea aldi berean ondo sinkronizatuta eta horretan ikasi nuen pilo bat. Zer eman dizu irakaskuntzak? Irakaskuntzak? Nik gehien gustoko dudana ikustean nire ikasleak bukatzean lan aurkitzen dutela, ondo prestatuta daudela, eta batzuetan igual deitzen dizutenean esanez, Inigo, hemen nago eta oso pozik nago, eskerrik asko gauzak irakaskuntzagatik eta zelan egon ginelako, gerral bat egitean edo hori berrelikadura hori gure ikasleak ez daudenean unibertsitatean eta esatea, lan ona egin zenun. Eta niretzat hori, pentsatzea lan ona egin dugula eta beraiek gai direla munduan ondo kokatzea eta gauzak ondo egitea, hori da nik uste irakaskuntzak ematen didana. Inigo, eta hortako irakasleak ere helburu batzuk izan behar ditu, bete behar ditu, adibidez, zure kasuan zentzuk izango litzateke helburu nagusiak. Irakasle moduan dinozu? Irakasgaien arabera, ezagutza batzuk bermatu behar dituzu, eta nik uste dut hori dela nire helburua, eta, gero, hago beste gauza bat, eta dira, hori, transversalak, zeharkakoak diren gaitasunak ere hartzea, eta, lortzea beraiek uztartzea irakasgaia beste batekin, eta zerbait orokorra naiz eta simplea izan, baina izatea buruan oinarri gisa, ez? Ikasleak amaitzea esanez, hau erraza iruditzen zait, ez? Kontzeptu batzuk errazak eta naturalak izatea beraientzat. Bizka bat, beraiei elagaztea kontzeptu batzuk eta sentsazio batzuk, ez? Hori da. Baina kirol munduan ere bazaude, ez? Kirol munduan, ez nago ni kirol munduan sartuta. Baina zer eduki duzu orain nire etxera etorri hauetik?
Jo, nire umeen partiduak. Zure umeen. Bai. Pentsatzen zugea zela, Que ba, nire umeak, hori, nire ume batek jolasten du hokeian eta horri bili gara jolasten, ondo pasatzen. Ondo pasatzen eta baina jendeak ez du ikusten, baina kanpoan sekulako egugarria gau. Bai, eta Donostia oso polita da gainera, eta egoteko emetik leku oso polita. Bilboko batek esan da, Donostia oso polita da. Egia da. Bilbo ere bai, nik esaten dut, Bilboko Arriaga plaza eta Zazpi kaleak me encantan. Bai, jo. A ber, baina, bueno, Donostia ere, ostras, jolín, esan behar da, egia dalako, oie. Ze musika entzuten duzu? Jo, gehienez euskal musika entzuten dut. Bai, bueno, beti da nik, ez? Gertu dauden taldeko musika entzuten dut. Adibidez orain Garik atera du disko berria, eta, bueno, egon ginen aurreko gunean kontzertuan, eta bai, eta oso polita izan zen, oso ondo zen, eta, bueno, hortik horrelako musika. Jo, gainera Gari bere bizitza zapate, zen gau zapatuk horrek eta zapate zea bestik duen, zea hotxa duen bera, nola idazten duen. Bai, kriston abeslaria bat da, eta ere letrak eta egiten oso tipo ona da bai. Zer gustatzen zaizu egitea, zaletasunak ere edukiko dituzu, ez? Bueno, bai, orain da zeltasun bakarra dira gure umeak, ez? Bai, baina, bueno, lehen bai aritzen nintzen pizkat mendian eta eskalatzen pizka bat. Bai, pizka bat, Bai, zaletasun bezala, pizka bat hori rokodromoetan, pizkat mendian, hori, bueltak ematen, baina hemendik beti, Ez pentsa, igual Pirineoetatik pizka bat, baina, low profile, Nukatatu nanezu, edakit kostatuko zaizun aurrera begiratzea, baina hemenik 5, 15 urtera nola ikusten duzu zure burua, badago zerbait egin nahiko zenukena orain arte egin gabe daukazuna. Ez dakit. Nik uste lehenengo gauza ikusi nahi nuena izango zen orain daukagun proiektua, bideratutago egotea, ez? Hori gure ikerketa proiektua, ea lortzen dugun, behar dana, hori pizkat martxan jartzeko, naiz eta ondo goaz, gure helburua ere bada gure ikasleak ere parte hartzea eta baina hori gustoko nuke lortzea hori proiektua ondo joatea eta gero beti bezala umeak ondo ibiltzea eta 10 urte barru ja egongo dira hor aukeratzen ea karrera bat egin nahi duten edo zer edo aber bere bizitzan zer egin nahi duten eta laguntzea hortan ea ondo da ateratzen den guztia, ez? Zenbait denbora daramazue proiektu honek? Ni hasieran ez nengoen, baina nik uste dut hasi zela orain dela 10 urte, hasi ginen azeleragailu txiki bat egiten unibertsitatean, lortzeko medikamentuak, hori, ez medikamentuak baizik eta isotopoak egiteko takak eta horrelako gauzak sortzea leku berean, ospitale berean, ez? Eta, hori, azeleragailu txiki bat egiten saiatzen ari gara eta gustoko nuke
ba hori aurreratuta egotea. Ez dakit ba, zerbait ekoizpenean egiten, baina horrelako zerbait ba, ikustea aurrera doala, ez? Bai. Ba, gustoko nuke, ez da erraza. Eta gutxiago unibertsitatean, diru kontuak eta burokraziak eta ba, bueno, ba, horrelako gauzak ez, zailak dira Eta gero baimenak eta onarpena proiektuen onarpena ze askotan ematen dugu proiektu hori onartuta egongo dela, baina beti dago aukera zerbait okertzeko zoritxarrez, ez? hori da, bai, beti daude gauzak hortik, eta ba hori, proiektuak, epe luzerako proiektuak beti, ba, bueno, zailak dira, eta edozein gauza gerta daiteke, ez? Eta gurea izatez nahiko ambiziosoa da. Bai, Bai, azeleragailu bat egitea, behar da potentzia handia, igual radioaktibitatea egongo da ere, eta bueno, behar da ezagutza oso potentea, oraindik nik esango nuke ez dagoela, igual Euskal Herri mailan, eta bueno, bakoitzak ez, badoa. eta igual txabakari bada galdetuko dudana, baina EHU bezalako unibertsitate erakunde batek babes osoa ematen dio halako proiektuei edo beti kanpoko gauzen menpe egon behar zarete. A ber, zaila da, Bai. zaila da galdera, gaur EHUn, jo ba, ez dakit, nik ikusten dut, ba, finantziazio eza dagoela, ez? Eta faltatzen zaiola, ba, nik uste dut goitik ba, sustapen handiago, ez? Nik ikusten dut orain, bueno, egon dana irakasleekin, ez? Ordezko irakasleekin, eta ba, hori ere ikusten da ere administrazioan, jende gutxiago dagoela, jende pilo bat bajan, hori dana moteltzen du, eta, bueno, ba, behar da, ez, beste bultzada bat, ez, ematea unibertsitate publikoari, eta horrekin, ba, nik uste, bai, gure proiektuak eta beste proiektuak eta, ba, irrazagoak izango zirela egiten, ez? Gero eta gauza, ba, zailago ikusten dugu, baina ez dut uste izatez EHUk daukala erru guztia edo ez, faltatzen da, baina igual ez da justo EHU bakarrik eta gizarte osoan gertatzen ari den zerbait dan, ez? Ez dakit esaten zen zientzialaria naiz, eta gauza horretan ba ez naiz aditua eta ezin dut ezer esan, ez? Horretako egon behar zara, ez? Hala ere, jo, bai, nik beti esaten duzu, ez? Jo, a ber, kesatzen garen pizkat gehiago, ez? Hobetzeko gauzak eta jendeak ikusteko, ez, gertatzen ari den. Zain, unibertsitatea behar du finantziazio pizkat potenteago, justo aurtengo finantziazioa izan da 2009koa. Berdina, baina eraikin batzuk egiten ari dira, beraz, jo, ba, dana, ba, ikusten da, ez, faltatzen dala pizkat. Bukatzeko nezuko denbora gehiago genuen, bizigaren mundu honetan, ez dut definituko mundu hau benetan, baina zure kezkak edukiko dituzu, nomala den bezala, zentzuk dira loak entzen dizuten mamu horiek. Jo, ba, beti ez, nik uste dut bizitzan, beti, ba, hartutako konpromesuak ez betetzea ondo, ez? Ez ematea alduzun guztia, ez? Orain ba,
lehen tesian, orain umeekin, ikasleekin, ikerketa taldearekin, ez? Konpromesu horietara eseltzea, eta hori beti kezkatzen zaitu, ez? Eta gero beste aldetik nik uste gizarte moduan, ez, ikusten nahi nezela, bi gauza. Pizkat kolektibitatea, pizkat nik uste murrizten ari dela, jendea, edo gizarte maila, zuk esako diazu beto, baina pizkat individualismora joango gare, bagoazela, ez? Eta hori nik uste ez dela positiboa, ez? Eta gero gure pribatasuna, ez? Hori kezkatzen nahi kotxo, horregatik egin da OpenAI eta inteligentzia artifizial hori hain potentea, ez? Gure datu guztiekin, eta ez? Eta ez lapurtuta, ez nuke esango lapurtuta gara, ez guk eman diegu, ez? Gure bizitzaren zirrikitu guztiak badakizkite, ez? Eta, bueno, hori kezkatzen nago ere pizka bat. Zer egin daitekeen informazio guzti horiekin, ez? Bueno, ea, hobegan doan egoera guzti hau, nirokan esan dut, Inigo, mila, Zuri benetan, zure proiektua ikaragarria iruditzen zait, proiektu oso potentea eta benetan, inspiradorea dela, ez? Beste jendearen txat. OpenAI bezala. Hori egingo dugu. Eugen iretxokoa inteligentzia artifiziala. Bai, jo. Mila eskerretatzea gade, eta miraleko diego, agur bat, gure ikusten. Bai. Agur! Agur!